es un placer para el Festival de Atsegina handia da Donostiako zinemaldiarentzat, ongi etorria egitea zinemaldi honetara, rueda de prensa a Emily Watson, actriz británica, que como saben esta noche recibirá el premio Donostia. Gauean jasoko du Donostia saria. 1996 debutó en el cine en el drama Rompiendo las olas de Lars von Trier, y esta es su último trabajo en el film Everest, estrenado en la última edición de la Muestra de Venecia. Emily Watson nos ha regalado todo tipo de personajes llenos de vida, inteligencia y sensibilidad. Como reconocimiento a esta brillante carrera de más de 30 títulos, el Festival de San Sebastián le otorga, como hemos dicho esta noche, el premio Donostia saria emango dio 63. edizionetan. Eta besterik gabe, seguru nago desiatzen zaudetela galderak egiteko, beraz hasiko gara. Por favor, segunda fila. Mesedez, bigarren hilaran. Sí, ahora te lo hago. Bai, oraintxe iritsiko da. Arratsalde on, zorionak sariagatik. Galdetu nahi nizuke, Emily Watson, nola egiten duzu plangintza? Plangintzarik egiten baduzu, nola egin duzu zure karreren plangintza? Hain film desberdinak dituzu eta Edurnek esan duen bezala, Breaking the Waves, hain egile markatua eta garrantzitsua. Eta gero arrakasta komertzialak, Everest esate baterako. Eta baita ere, jakin hartzen nuen lehengo gunea, Madrilgo zinema batean, sabaia bater hori zela, Everest ikusten ari ziren bitartean, Madrilen etzen zer gertatu, zorionez, baina egundoko sustu hartu zuten. Hori non gertatu zen. Ai, ama, sentitzen dut benetan. Okay, well that's bad. Sentitzen dut, benetan. Eta zure galderari erantzuteko egia esanik ez dut plangintzarik. Eta, bueno, nik egituen bizitza daramat, batetik bestera noa, haizeak eramaten hauen tokira, eta 22 urte dituzunean, oso ondo pasatzen duzu. Nire adina duzenean, seme-alabak dituzu eta familia eta nahiko erronka handia da. Baina, bueno, plana egon behaldin bada, beti saiatu naiz, gauza zerbait, integritatea duen zerbait egiten, edo duintasuna duen zerbait egiten, edo gustatzen zaidan zerbait egiten ahalegindu naiz beti. Eta, batzuetan arrakasta izan dut, eta beste batzuetan ez, baina, egia esan ez dut plan berezirik antzezle gisa. Sentitzen dut, barkatu nik uste dut horrela dela. Kaixo, bai, ni ere ados nago, atsegin handia da zu hemen izatea, mila esker etortzeagatik. Galdetu nahi nizuke, nola sentitzen zara hobeto kameraren aurrean zinema edo telebistarako edo publikoaren aurrean antzerkia egiten edo bikoizketa lanak egiten, ze badakit bikoizlaria ere bazarela eta animazioko filmak bikoiztu dituzula. Ni erosoago sentitzen naiz zinema egiten. Zinema eta telebista dira nire leku erosoenak. Oso desberdinak dira, begibistan dago. Eta beti zinema egitean, teatroa antzerki egitea ere gustatzen zait, baina ordu asko dira, eta gero errepikatu egiten da egunero, eta hori erronka handia iruditzen zait, eta goratzen ez, entsaioak egitea iristen naizela, eta konturatzea, berriro egin behar duzula gauza bera, eta egia esan ez nekien nola errepikatu nire burua. Beraz, gustatzen zait zinema, etxean sentitzen naiz, askoz etxeago sentitzen naiz, baina telebista ere gustatzen zait, askoz bizkorrago lan egiten duzu, eta erritmo gehiago du. Baina, baita ere, erakargarria da. Congratulations. Me gustaría saber qué se siente. Gustatuko litzaidake jakitea zer sentitzen dan Donostia bezalako sari bat irabaztean. Nahiko arraro sentitzen naiz. Sentitzen naiz, zoragarria dela iruditzen zait, ez naiz beharaina zarra, ez dut uste beharaina zarra naizenik, baina nire burua ikusten dut oraindik 23 urte banitu bezala.
Benetan harrigarria da, nik arau bat daukat beti, ni zinemaldietara joaten naiz eta gauza hau edanak egiten ditut, proiektu bat aurkezteko edo lan bat babesteko egiten dut, ez dut egiten niretzat bakarrik. Eta benetan, egia esan zaila da, ni neu izan behar dudalako, eta egia esan erronka handia da niretzat, ni neu bezala etortzea. Hurrengo galdera mesedez? Segundo bat. Zorionak sariagatik, lehenik eta behin, eta galdetu nahi nizuke nola izan da zure karrera markatu duen oso modu positiboan edo ez, zuzendu zintuelako Lars von Trier eta orain arte nola baloratu duzu, gustatuko litzazuke berriro egitea eta hain nekagarria den esaten duen bezala Lars von Trierekin lan egitea. Nik uste dut berak, behar bada fama hori izan dula, esaten dute zaila dela antzezleekin, baina nik esperientzia zoragarria izan nuen Lars von Trierekin, eta erronka handia, gogorra bai izan zen, baina ez nuen inoiz filma bat egin, enekien egia esan ze espero, eta irutu zitzaidan, sormenen aldetik, eta oso esperientzia aberasgarria iruditu zitzaidan. Eta berak lan egiteko duen modua, hau da, ez dirudi film bat egiten zarenik, ematen ari zara, eszenak egiten ari zarela berarekin, eta gero eta gehiago sartzen zara filman. Eta hori benetan zoragarria izan da. Eta nire ustez, kritikoa izan ditzen, egia esan lan horrekin denbora luzean, Breaking the Waves, baina, zerbait estremo egiten duzu, eta jendek eskatzen duzu beste gauza estremo batzuk egiteko. Beraz, ate asko ireki dizkit, eta benetan nire karrera hasi zien eta aukera asko eman zizkidan. Beraz, eskerrak ematen dizkiot, beti oso eskerra honeko naiz berarekin, eta nekien egia esan zertzen antzestea berarekin lan egin arte. Hurrengo galdera mesedez? Han bat dago uste dut, galdera bat dagoela uste dut. Lehen hilaran, mesedez. Kaixo berriro, gustatuko litzaidak jakitea referentziak zenituen, Donostia sarienen referentziak zenituen, eta baiezkoa izan ez gero, zeintzuk ziren referentzia horiek? Egia esan enekien horri buruz, banekien zinemaldia bat zegoela, noski, enintzen inoiz izan, baina egia esan ez nekien sariari buruz esan zieten arte, eman zieten arte, orduan irakurri nuen zerrenda osoa, zenbat jende jaso zuen, eta benetan, ohore handia iruditu zitzaidan, eta benetan harrituta gelditu nintzen. Bai, kaixo arratsaldeon. Galdetu nahi nizuke atzera begira, zu gaztea zara sari bat jasotzeko, baina nola aldatu da zinema urte hauetan guztietan? Hau da, ze kostatu zaizu? Zer egindu gogorra zinemaren karrera eta zetan okertu da zinema zu hasi zinenetik? Edo ze sorpresa positibo aurkitu dituzu bidean? Oso galdera zaila iruditzen zait. Ni egia esan galderaren lehen erantzuna bateko, nik oso zirujo plastiko ona izan dut, ez, txantxetan, ez naiz, zarra sentitzen egia esan. Nik, uste dut, okerrera joan ote diren ikuste ziklo kontua dela.
gauza zikliko bada, gauzak modan jartzen dira, gauza batek dirua egiten du, eta gero beste batek ez du dirurik egiten, eta hori behin eta berriz gertatzen da. Batek utxe egiten du, besteak arrakastatu, beraz nik uste du ziklotan dijoala kontua. Baina, bueno, historio bikainak beti ateratzen direla, azareratzen direla uste dut. Eta beti gauza zuzendari interesgarriak daurela eta moldatzen direla oso filmonak egiten, naiz eta sistema horregon. Eta benetan zorionekoa naiz, uste dut, horietako izuzen zinemagile on batzuekin lan egin dudalako. Eta antzezle gisa, jendeak galdetzen dizu, zuk industria ematen du ordezkatzen duzula, baina zu alegintzen ari zara zure bidea aurkitzen bide batetik, eta bide hori berezia izaten da normalean zuretzat. Eta ni zoragarria iruditu zait beti. Egia esan ezin dut kexarik, ez dut kexarik benetan zoragarria izan da niretzat, eta bideian zoragarria izan dut urte hauetan guztietan, benetan oso jende erakargarriarekin lan egin dut. Eta bizitza zoragarria da, eta hementxe nago, hau da Donostian, eta hori handia jasotzen eta benetan zirraragarria da niretzat. Hurrengo galdera mesedez, arratsaldeon. Watson Andreas, zorionak zure sariagatik, nahi nuke jakin, ea sari hau kideren bati emango bazenioke, nori emango zenioke saria? Donostia saria. Eta baita ere, nahi nuke jakin, ea Espainiar zinema ezagutzen duzun. Berriz ere oso galdera zaila iruditzen zait. Nori emango nioke sari hau? Bueno, antzezle asko emakumeak dauden nire herrian errespetatzen ditudanak, eta maite ditudanak, emakume belaunaldi bada nire aurretik lanean jardun dena Helen Mirren, Maggie Smith, Judi Dench, Ellen Atkinson, hau da, belaunaldi bat badago antzerkiaren bitartez, eta antzezle klasikoak direnak, eta bihurtu direnak oso ospetsuak, filmetan lan egin dutelako. Eta benetan historioa, badakite historia nola kontatu ondo, eta badakiten nola jartzen historia beti beren banitateren aurretik, eta gustatzen zait, emakume horiek danak gustuko ditut, ze nire oso tradizionekoak dira eta erakargarriak dira. Eta bigarren galdera zein zen? Bai, Espainiako zinemagintza. Barkatu ez dut gehiagi ezagutzen, pixka bat ezagutzen dut, baina ez gehiagi. Hurrengo galdera mesedez? Almodovar noski ezagutzen dut. Baina hortik aparte... Bai. Ongi etorri eta zorionak. Ze puntutaraino fisikoak baldintzatzen du antzezle bat rol jakin batzuetan? Yeah. Bai. Yeah, I think that's... Bai, bueno, hori egia da. Hau da, zure itxura, zure fisikoa oso importantea da, rol bat lortzeko orduan. Eta... Bai, galdera begibistakoa da, hau da Hollywoodeko itxura euki behar da, nonbait lan egiteko, baina gauza zaila da. Baina nik uste du zorionekoa izan naizela, naiz beti hartu izan naute beste arrazoi batengatik, eta ez ederra naizelako, edo Hollywoodeko antzezle baten itxura dudalako. Eta interesatzen baldin bazai, interesgarria baldin bazara, diferentea, eta benetan biziri bazaude, izan dezakezu, itxura interesgarria. Beti, presioa badago, beti fisikoaren inguruan, baina, emakume hori beti pasatzen zaigu, ez? Nik bi galdera egingo dizkizut, zer ikusia dute emakumeen paperarekin. Nik uste dut, Las cenizas de Ángela zengatik beti
ikusi zaitut ama bat bezala, beti ematen duzu zinema britainiarraren ama zarela. Ez alduzu interesik beste zerbait egiteko, ezain ama, hau da, gaiztoaren egiteko, esate baterako, emakume konsagratuek orain gaiztoaren egiten dute, eta galderaren beste parte bat da ze iritzi duzu, eta nola posizionatu zara, mugimendu feminista aktivista ikusi ondoren Oskarren galan emakumeak hasi dira errebindikatzen soldata bera eta jokabide berdina, eta ze pentsatzen duzu horri buruz? Ez dut lehenengo galdera gogoratzen, zintzen? Bai, ama izatea. Bueno, ni ama naiz, beraz, bai, nik amaren paper askotan egin dut, baina gero emakume interesgarri asko dira, ama ez da bata bestea. Eta, bueno, hor berezketa badago, hau da, ez da berezketa egin behar, bueno, hori da komunikabideak egiten dituzten berezketak. Bai, gustatuko litzateke gaiztoaren egitea. Eta beti, oso ondo dago beti mota askotako paperak egitea, baina nire adineko emakumeak, interesgarriak balin badira, eta askok ditugu seme alabak, beraz, hori da gauza begiratzeko modu bat. Eta ordainketa berdinari dagokionez, eta esan diduzunari berriz, bai, beti galdera bat dago erantzuteko industrian, hau da, nola dauden gauzak banatuta, baina ez dut uste nire bilaketa pertsonala denik hori. Nik uste dut, eskerronekoa naiz egiten dudalako gustatzen zaidan lan bat, eta ordaindu egiten didate horregatik. Eta bai, noski, horrek esan nahi du, bai, kontuan hartu beharreko gai bada, eta konpontu beharreko gai bada, baina, ez da nire bilaketa edo nire eginkizun zehatza. Hurrengo galdera, mesedez? Hola. Bada zuzendariren bat bereziki lan egin nahiko zenukena? Bai, ni jagoneko lan egin dut batzuekin, eta berriro lan ingo nuke beraiekin. Gustatuko litzaidake beste film bat egitea Robert Altmanekin. Bera izan zen, oso pertsona zoragarria eta privilegio handietako bat izan da, hau da horrelako pertsonak ezagutzea, hau da gauzak modu desberdinan egiten ditu, eta ez zituen beste arauak onartzen, eta bere filosofia zuen, eta bere ikuspegia, eta tipo benetan erakargarria da, beste bat egingo nuke Paul Thomas Anderson, bera ere erakargarria eta zoragarria delako, baina bai, badira zuzendari bikainak, gustatuko litzaidake askorekin lan egitea. Noski, baditut orandik gauza asko egiteko edo gogoa egiteko. Gustatuko litzaidake Jamesekin ere lan egitea. Zerranda luzea daukat, baina esan dudan bezala, hijitu bizitza da, eta beti, ikusi behar duzu, zaila egin behar duzu, zer datorren. Zorionak sariagatik. Galdetu nahi nioke, rol bat aukeratzeko orduan zer da importanteena? Historia osoa, zure rola, edo zure antzerkikideak, edo parte hartzen duten pertsonak. Gauza horiek guztiak dira importanteak. Inoiz ezingo nuke egin zerbait, pentsatuko banu gidoia tontoa dela, edo ergela dela, edo pentsatuko banu nire rola, edo papera ergela dela. Baina dena erlatiboa da, noski. Eta beti egon behar du zerbait inspiratu egiten hauena. Bai, hau egingo nuke. Hau da, idoia irakurri eta esan, bai, nire burua imaginatzea. Hau da, komunanen naiz hortza garbitzen eta imaginatu egiten dut, ea nik egingo nukeen edo ez paper hori. Beraz, eraman egiten zaitu. Baina baita ere,
nire erabaki asko ere, nik seme alabak ditut, eta ez dut etxetikan oso urrun egon nahi, beraz gauzoiek ere badute eragina nire erabakia hartzeko orduan, baina, dena pixka bat, horreka bat bilatzen dut beti. Zu ikusten eta entzuten eta gogoratzen ez, Hillary, Jackie, hain paper intensoak egin dituzu. Ez duzu uste askoz ere gehiago egin zenezakela komedian, komedia gehiago egin zenezakela? Gustatuko litzaideke komedia egitea. Bai, gainera, bai, nik uste dut horrendikan ere gauza ez ezagun asko ditu dela, bai, komedia egitea gustatuko litzaidake ona izango nintzela uste dut gainera. Kaixo, Emily? Bai, hemen. Planteatu duzu zuk filmeren bat zuzentzea? Bai, planteatu nuen gazteagoan nintzenean, horri buruz pentsatu nuen 5 minutuz. Baina uste dut pixka bat, lider bat izan behar duzula, talde baten burua izan behar duzula horretarako izan behar duzu ahalmen asko eki behar dituzu, gaitasun asko anitzak, eta urteak behar dira gainea hori egiteko, eta nik uste dut gauza txiki bat egingo nukela, baina ez dut uste gai izango nintzatekenik behar bada, bai, baina ez aurrak ditudan bitartean. Ez dakite film bat egitea konpromisoa da, aur bat izatea bezala, eta uste dut eskatzen duela horrek indarra handia, naturar indarra handia eskatzen duela zinemagilea izatea. Beste galderarik? Jakin nahi nuke, zuk egin dituzun roletan asko hitz egin da Hillary Jackie nominazioa. Baina badago rolen bat benetan sentitu zarena, paperen bat sentitu zarena, horri atxikia edo maite mindua zara zure rolen batekin ozein da gehien maite duzun papera zure filmografian eta zergatik? Bass eta Breaking the Waves nik uste dut hori, lehen ebaketa da beti sakonena, benetan oso rol harrigarria izan zen, benetan gustatzen zait Gosford Park, nik uste dut oso ondo pasan nuela, eta baita ere beste paper batzuk ere, eta baita ere Punch and Love Adam Sandlerrekin, eta benetan berezia izan zen, ze zuzendariak niri esan zidan, ez dut zuk zure ikerketa tipikoa egitea nahi dut etortzea prestatu gabe, etortzaite besterik gabe eta zuk zeu izan zaitezela nahi dut. Eta hau da bilatzen ari garena, eta benetan zoragarri izan zen film horretan egotea, bere ziki oso esperientzia bikaina izan zen. Baita ere The Proposition, proposamena Australian egindako film bat. Eta ez dakit, My Favorite Child, esatea zein da nire umekutxuna, asko ditut. Galdera gehiago? Orduan azkenekoa, bai, mesedez. Ez dakit, komentatu ze proiektu dituzu, hau da, zertan ari zaren lanean orain? Orain, atxeden hartzen ari naiz, eta behar bada, ez ditut gauza asko esku artean, ze atxeden pixka bat hartzen ari naiz denboraldi honetan, berezen ondoren. Eta gero badut proiektu bat BBC-erako, telebistarako,
The Dresser antzerki lanaren bertsio bat, niretzat lan bikaina, zoragarria, ze Ali Makalenekin eta bi hoiekin lanean, eta benetan oso ondo sentitzen naiz berekin lan egitea. Eta hartaz aparte, ez dakiz ere egingo dudan gero. Bueno, eskerrik asko denoi, etortzeagatik, eskerrik asko Emili.